Izena du, amazig, bere hizkuntzan, amazig hizkuntza den zuzen ere, persona asken hizkuntza esan nahi du, horratik, aukeratu genuen kantuan entzat. Kantu honen oinarri ritmikoa oso simplea da. Bai, norberak, edo bakoitzak gurekin daramagun bihotzaren taupadaren ritmo hori, eta gero ba herri ibiltariek eta nomadak beraiekin daramaten pausoen ritmo hori. Hortan oinarritzen da, hortatzen zizuen.
saio aske bat ingo dugu. Ikusten dezuten bezala gaur Igor ez da bertan. Hemen da egon osua, baina gaixo zeon, etzeon gorputzonik eta martxa indu. Orduan, bueno, Mikel ere Orekan ja denboa urte bete bada baki. Eta,